Lagunok, aste artea, agian, asteko egun txarrena, baina guretzako ez. Txarrena zeba? Hori zaten da, gendiak. Astelena, batzuk ez dakit humoretsua hartzen dute, orain daukate asteburako adrenalina hor, baina aste artea da, egun bat daola hor, astelena, oraindik asteburua urruti dago, asteleneko nekea, laneko nekea daukazu. Baina hori da zure lana espajatzu gustatzen, baina gu txorienen gauz, eta gu gustora gabiz. Astelenetik ostiral. Lehen egia da, osteleritzan lan iten nuenean, asteartea zen lanean asteko eguna. Gure astelenak astearteak ziren. Eta astearteak ziren oso onak. Astelena libratzen gendun, astelena zora gara. Baina notizia hon bat ekarriko zu, naiz eta gaur barditzen naizen, ez? Notizia honak kriston errezeta dakarra dela. Ekarri dut nire sukaldari garaietako errezeta bat, gaina errezeta hau gorretan eukan, gu daukagu, ibiltzen ginenen jatetxe, hor jute ginen, gure jatetxetan hartutako errezetak idazten eta apuntatzen, askotan debekatuta, honen nik goratzen naiz Martinenean da Frantzian da ginenean, hausan altxor txikioa bakoitzak geneukala, eta ero fotokopiak atatzek genituen, eta holan, eta ezin zian atera errezetak ezertako, eta orden apuntatu iten genituen. Eta ekarri zuet bat, Michel Gerardena, hau Le Presse de Eugenie jatetxean egon ginen, eta izena Le Pudding de Consolation. Kontsolamendu budina. Izena ez dakit zegati da, egia esan ez dakit zegatik iten zen, eta egia, postre zoragarri bat zen, baina izena zergatia ez dakit. Kontua nik ekarrin dizu dela, lana badauka, azkenean hemen ingo duguna da, lehenengo honek soletila, ero Frantzian goiara bizkotxo batzuk ingo ditugu, ingo dugu fruta bat marinatzen jarriko dugu, gero budinaren, esan dezagun, oinarri ere egin behar dugu, arrautzez nea egin da ekarri dut. Hau da, dauzka, geruza da pauso desberdinak, eta lana dauka. Lana dauka. Bueno, nola ingo du? Lehen bizi, albertxikoa moztu eta mazpasekin eta arronaekin batera beratzen jarriko ditugu. Bestalde, vainilla, esnea eta banana irakiten jarriko ditugu eta erotaparekin infusionatzen utziko ditugu. Denbora pasa ondoren, hori arrautza gorringoekin, arrautzarekin eta azukerarekin nasi eta birrindu ingo dugu. Soletila bizkotxoak, gero goiara bizkotxoak egiteko, zuringo arrotzen jarriko dugu, gero glas azukerea botako diogu, arrautza gorringoa vainillarekin hasi eta horri gehituko dizkegu, arrotzen jarraitu, eta azkenik hartu almidoia eta irina nahasi, eta hori mauka batean sartu, eta 10 minutuz 200 gradutara ingo ditu. Muntaketa geruza ezberdinak jartzea izango da. Azpian, frutarronarekin. Jarraian, bizkotxoa, gero mermelada, gero bizkotxoa berriro ere. Fruta, bizkotxoa, mermelada, bizkotxoa, eta labera, 140 gradutara, 15 minutuz. Geruzak utxi gora bera esan ditut, gero montatzen noan einean gogoratuko naiz, baina, hortan niko, ziren zehatzak, ziren horrela. Atzo esan zeinun, ordenak burritu egin ginean, ez zauera balixo. Baina hemen oso garrantzitsua da. Frantzesak badakizu zila oso zorrotzak, eta hori nahi eta nahi ezin bazela. Hemen, albertxikoak, izan berria, albertxiko pasak, esaten diena. Eta hauek, gaur Patriz Orioneko do, mazpasekin ungo dira. Atzo bisatu nion, Vitaliri. Ez da osagai bat olan asko gustatzen jatena. Baina, jango itxut. Ez dituzte asko eramango, errezetan, holan. Eskertuko notzun, bai. Zurea, negoz ingo dut bat espreski, ez. Edo txokolate pinportekin, etako? Ja, baina gero txokolatea urtuko zan, eta esan, kombinazio esan marmeladarekin nik uste dut esan ondo geratuko. Txokolate eta marmelada zelako goxua. Baina, hemen egia da, parregarria zan, errezeta hontan, jartzen du, zen marmelada marka erabili behar dan. Bai? Bai, jartzen zuen, marmelada marka honetako, gaina ez da marmelada konfitura badala, eta marka honetako marmelada konfitura, eta hortan errezeta zehatza. Bai, ertan egia da, Michel Girard izan zen sukaldaritza berriko aintzindarietako bat, eta bere garaia munduko sukaldari onena, ero biru onenen artean zegoen, eta berak gu sukaldean egia zen, ikusten gendun bakarrik, zerbitzuko garaian, baina hau da, Baskariak eman da zeudenean, 3 etortzen zen bere gaztelutik, txaketila jartzen zuen, eta kalera teatzen zen agurtzera jendea. Abitu, ez da lantxarra, bestiok egin Baskari dana, ez da? Ez, berak zeukan, sukaldari burua Patrik garai hartan, 80. hamarkada hasieran 6.000 euro kobratzen zituela. Hilean. Karo, tipo horrek bere jatetxea izango baluk, 3 Michelin izango zituen, tipua makina bazan.
makina bat, ikusten zitzaion, bizia, eta Eta ez tozu gura guztia, jende hori juetia, ez? Azkenean taldia bebai osatzen dozunean, izan bera talde bat, hori, ona. Karo, honek egiten zuen, eta berak, sukaldari buru honek gainean pixka konfiantza baneukan, da esan dut, eta beraz, ni soldata badaukat, eta ez dakot buruko mina bat zeuzkan. Baina, bere negozioa izango bazan, asko handiago izango ziren buruko mina horiek. Orduan esaten, oso soldata ona daukat, errezetak azkenean nireak badira pixka, baina nagusiana dira, orduan ez daukat hor ardura hori, norbaitek jatetxea gaizki jartzen badu, Michel. Michel Gerard jarriko du, ez ni. Erantzunkizuna be, ez daukatzu. Ez daukatzu horren bestako. Horren bestekoa. Bueno, zeukan kristona, baina nahi dut esan. Eta Michel, agertzen bakarrik esatizut, zerbitzua bukatutakoan, txaketia jartzen zen, da jendia gurtzen dut esan. Bueno, hemen, dagoeneko, errona jarri diot. 24 ordu egon behar direnez, hemen etxetik garritxut, 24 ordu, eta nola aldatzen den, kolorea eta dana, beratzen izan dion. Ez dakit puztuko dien, edo onditxuko dien, azkenean, hori ez, mazpasak lehorrak die, eta likore baten edo patxar baten jarte dituzunean, ura xurgatzen daue, eta azkenean, hori, boro biltzen die, eta egoten die. Lehengo itxura ez dute hartzen, baina, hartzen dute. Gutxinaka. Bestaldetik, budin bat, lotzeko bakizu beti behar izaten diela, esnea, arrautzak eta azukra. Banana, botako dio, banana bat, eta honen zaporea emango dio, 750 esnea eta vainilla adar bat, erditi moztuta eta hasiak atata. Honek irekin aldi bat emango du, eta ero utziko du, 5-10 minutu hor, infusionatzen zapori hartzeko. Oso ondo. Eta bakizuek gozogintza dala zientzia bat bezala, berez pauso jarraitzu bida, da honek baduka pauso desente, beraz, gero neurrixak eta jarriko ditu pantailan, beraz zuek, hori, argazki bat atara pantaila da, hor aukiko zue. Michel Gerard, baten bai galdetuko dau, zein da? Sukaldari bat oso famatua frantziakua, eta berak, izan zain sortzaileetako bat Nouvelle Cuisinena. Hau da, sukaldaritza tradizionala frantzesa, aldatu zena edo, azizila modernizatzen. Beste putu bat ematen. Bai, asmatu zaben hori, entzalada soroa, ez? Foarekin da, ez? Hori da, gatza ospina eta olixua biharrian, berak ontzen zauen entzalada, fuaren gantzakin. Orduan, hori izan bere entzalada soroa, gogoratzen dozuelan errezeta bat, egoten dira, ez goi mailako jatetxietan, karta asko aldatzen da, menuak asko aldatzen dira, baina egoten da holan, 2 edo 3 errezeta beti egunero itxen diela. Zuk, zigor, anego esan lanian. Beraz, gogoratzen dozuelan. Bat betikoa berea, bazegoen bat abakanto ketu egiten zuena, eta berez, zenia horra errandegian egon, abakanto egiten gendu negozi normal, gero oskola hemen alde batetik eta bestetik ireki, eta oskola ateratzen genuen, eta barrua haragia egozia zegoena, egiten gendun xerreta moztu, eta oskola bekosua zegoen, sukaldean bekosua geneukan. Eta egiten gendun zua, baina ke asko botatzen zuena. Oskoloiek jartzen genituen parrilla gainean, eta ero taolan aluminio paperakin estali, eta oskola gartzen zuen ke zaporea. Gero egur xerra eta moztu hori, eta oskol horren gainean jarri, eta gurinarekin. Eta eskatzen zutenean, labera sartzea besterik esan, eta egia da, ke gustu hartzen zuela, nahiz eta haragi hori, ze bestela bera esaten zuen, lehortu iten zala, ketu eskero, eta bueno, hori bazan tipiko bat, gero bere larrosaekin egindako izoskia, larrosa petaloak hartzen zituen, eta horrek infusionatu egiten zituen, hemen sartu pila bat, eta esne hau gero erabiltzen zuen izoski egiteko, eta behin iragazita, eta zeukan larrozen zaporea. Eta danok egia da, probatzen genuen lehenengo aldia, esaten genuen, azten ziren, karo, ezaguna esan zaporea, eta fruta pentsatzen da, ze fruta, eta ero, hanek uste zintzun lorategitik, gaina juten ginen lorategira, eta larrozak moztu, eta petaloak hartu, hemen sartzen genituen, eta infusio bat egin da. Postre erromantikoa. Bai, egia da, horritzapen honak, gorka lasarekin jonitzen, arrasatekoa. Mendi taberna jaitxita oso, ez daite zautu duzun. Hango semia, eta, ondo pasatu genduen, lan asko egin genduen, herri txikia, 60 pertsona ero besterik ez da hon herri hortan. Bai, herri txikitxo bazan? Bai, Eugenie Lesbans, dau landetan, eta, lande baina monde Marzan aldera barrura. Eta gaztenak, herri hortan gaztenak 60 urte zituen, orduan guginen bollito batzuk, esaten dena. Eta honena lana eta ero baduz esan, berez esan urtermalaketan. Eta zeuzkan 3 jatetxe, herri berdinen 3 jatetxe. Handia, 3 Michelin izarretakoa, gero bat janari tradizionala, beko zuan egiten zitu, antzarrak eta egiten erretzen eta txerriak eta egoten ziren,
eta gero besteat dietetikoa. Abitu. Eta jatetxean piloa zeuden jente dietetikoa eta geneukan menu dietetikoa. Bai. Eta bapatean, eskari bat ateratzen gu, eta azpizuen ez dakin hor, eta hoteleko medikoa bertzen no, da, horrek dieta daukala. Zan, igual, bertan hotelean zegoen norbait, eta dieta zeukala, ez izuela olako hori jan, eta, olako, aventura pila bat geneuzkan. Egia da, horitzapen politak. Honek irekiten abazten danean, esan dagoa, itzaldi ingo dut, eta gero horrutziko du bere berotan. Eta hain jungo nahi zeiten, esan dakoa, soletilla asko bizkotxoak, ero... Oso, no? Goiara, nola da, hemen goiara bizkotxoak deitzen diete Frantzia. Goiara bizkotxoak, italian saboiardiz, saboiardarrek asmatu zabien, da, izen desberdinak dauzka, gero esango, baina, Michel Gerardek, ez tozuen entzako ezagutzen, berez, gazixetan eta bebai, basan, azkenean, 3 Michelin izan irabazitzun, baina gozogile aparta zan, eta lehendabizi irabazi zauen Frantziako gozogile onenen lehiaketia. Gero, 1965an zabaldu zauen bere lehengo jatetxia, eta 2 urte bakarrik pasauzien da 67an irabazi zauen bere lehenengo Michelin izarra. 10 urte ostien, batzaukan, 3 Michelin izar, eta 2013an zabaldu zauen bere sukaldaritza eskola. Orduan, hauka hori historia luzia. Liburuak pila bat atara zituen, nik etxean badaukat, ekarriko dut, sukaldaritza osasuntsua esan dugun, eta ziren bere errezetak, baina gurina erabili beharrean, oliba olioarekin. Bai, eske horrela ziren, aldatzen ziren, batzutan esne gaina beharrean, esnea botatzen zioten, ero beste salda bat. Ez elurrundu, apurtxo bat, harina bat, ez? Harina bat, ziren errezeta berriak, baina pixat, esan dezagun, osasuntxua goiten zituenak. Hori, 80. hamarkadan tapila bat erabiltzen zen. Eta 80. hamarkadan da, holako... Baina, bera egia zen, esate dizut, sukaldean lanean inoiz nuen ikusi, eta beti etortzen zen, agurtzen gintuen denoi, egurtu, gero baduzkate 2 liburu berak sinatuta, eta, han ez da, 15 o 16 hon ginen, mundu guztiko sukaldariak, eta ikasi, nik, gehien, eta bakarra hemen txorien egin nuena, foa egiten ikasi nuen, mikuita, eta errezeta hori orain mantentzen dut, eta egiten dut, eta bestelakoan, ikasten dozu, baina, esperientzia bezala, ez bizitzako esperientzia bezala, ziur aukiko zuela zuek, seme alabak, edo, igual zuen, seme alabak, edo anaiak, edo lengusuak, da bizela bain, Erasmusa eta eitzen. Erasmus azkenean esperientzia bada. Ez da, ez hori ezolan asko behi ikastea, bizitzan ikasketiak. Gure ikusentzulek ezagutzen duten erala baraiz, bakit ez orgina dan, txorienen lehen 15 aldiz edotorri zen kolaboratzea moduan, eta aurten Maltan egon da, 2 aste, ingelesa ikesten. Ikasi du, hello, kaixo da, antza ingelesean? Bai. Eta, claro, han juntatu da. Baina, ondo pasau da. Ez da, baina Patri, ikasi du esperientzia hegazkina bakarrik hartzeana, juteana, mugitzeana, eta... Independentzia purtxo bat, Ni nekien, ikasi, zerbait ikasi du, noski. Baina gehiago da, gurasoen gonapetik atera, eta bizitzan bakarri, aurre iten ikastea, ez da. Alde hortatik, nire bikote horiak esaten du, inglesa oso gutxi ikasten, edurnez ez, pero zenuen, handik etorri ja firstak egin, ero ingles klaseak ematen. Gutxinaka, hori da, sieria da, hori, paputxo bat sartzea. Pixkat, arrotu zaigunean, azukre hautza, eta arrotzen jarritu dugu dugu, eta gero izango da, gorringo hauek, hemen dauzkat, 5 gorringo, 80 gramo, vainilla likido pixkatekin, hemen sardezkatekin naztuko ditut, eta hauek hemen zartuko ditut. Errezeta hau, ez da errezeta hontan, eta hau Michel Bras haundiaren eskolako errezeta bada, Zate iztu, gaur sukaldaritza, maizuen inguruan gabetu. Bai, ikusten dut. Eta azkenean, bizkotxo honek die oso aproposak bustitzeko, bai txokolatetan, bai kafian, azkenean ur asko da, asko xurgatzen daue. Italian erabiltzen die, batzuk antzerakoek saboiardiak tiramisua itxeko, Argentinan vainillaz izenagatik ezagutzen die, hementxe Mexikon soletas, soletillas biharrian, eta Perun bizkotelak. Bizkotelak? Bizkotelak. Eta Euskal Herrixan,
Madalenak beste forma batekin. Ez? Koiera madalenak, madalena luzengak, madalena borobilak, bueno, ba. Azkenean hau ere, legunean esaten, bizkotxo bada. Azkenean dauzkagu arrautzak, naiz eta lehenengo zuringoak garrotu, gero arrautza osoa daukagu, eta irina eta azukrea daukagu. Eta esan dago, azkarringo da labean, orduan, bueno, bizkotxo bat dau. Zanik badaukat teoria bat, hau segatik ditzetan kontsolamendu biskuita. Adi, eseri tokia hartu kurbak datoz eta, bota biteli. A ber, pelikuletan jarraitzen da olako mito erromantiko bat, nun, zure bikoteak utzi itxen botzu, bai. Agertzen da, normalian neska izeten da, Txokolatea, agertzen da txokolatez, izoskixakinoan, negarrez, buru bat, hori, ez kontsolamendua ze da, azkenean tristura da, ez momentu hori. Orduan igual, Michelle Geraronek esan zaben, ez aski da, izoskixan errekurtsua behin da berriz erabiltzeana. Ingo, kontsolamendu budina. Eta orduan jendia triste dagoenean, emongotza bau da, tristuriak enduko jako. Ja. Nire teoriakin, ez dela ez dut zentzurik aurkitzen. Michelle deituko dio? Michelle. Segatik kontsolamendu budina. Budina honez, segatik, kontatu iguzo. Zuakatzu teoriarik. Ez dauka teoriarik, egia da, eta... Eta niria, pentsatzen gatzuelan aproposa. Oso ona, ez, nik gaina uste dut horrela... Esan behar gendunez, Michelleri deitu diogu, eta galdetu diogu, segatia izen honen, bizkotxo honen eta hori esan dozko. Eta hori esan dozko. Hola salduko da, zenen Michelrak ez dugu zeko programa, eta jentiak batzutan egi erdiak ero nahiko daukate. Vainilla likidoa, koiarakada bat, eta hau, hemen naziko du pixkat, eta ingo duguna doin, txak. Hor, gezurra maten dau, doiezela, 6 gorringo. Bost, baina txikia zien, Bai, katillo txikitxo baten, baina hor doiez, Bai. Bueno, hau, naziko dugu oin, eta gero izango da, 2 irinak, 50 gramo bakoitzena, baetu, eta hau bai, gero, katu mingainarekin, pixkanaka, naziko ditugu, mauka batean sartu, eta labea, kontutan izan beti, labea erabili berbazuek osokintzan, lehenago ja, berotuta egon behar da. Eta labera jungo da, 10 minutuan, Eta hau, reseta honek, hau, eina batzuk gauzatzuk, einak ekartzitzu, baina hau, momentuan ingo du dena, Oso ondo. Eta azkenean, bizkotxuak saltzeitzuzunean laban, beruakin, gertatzen daulako prozesu kimiko bat, nun pustu itxen dien edo arrotu itxen dien. Eta horrek 3 etapa dauz. Ota. Lehengo etapa da, 0-80 gradutara pasatzen den etapia da. Hor da, legamia piztu itxen den momentua. Gurean legamirik ez dago, baina, bale, ba. Baina, apurtu ez da zunetu. Ez que cago en la leche. Legami pizta zeraman errezeta honek, baina aztu inzaigu, eta ez dugu... Hor, irinan botatza zulena. Bai, lehen botadio, egia da. Egia na, ze aste artea daukadan gaur. Segi Patri parkatu, baina... Ez dizu moztuko berriro. Eskerrik asko. Bigarren etapa da, 80 gradutik 140 gradutara, eta hor, pizten da, arrautzan proteinia. Eta orduan bihurtzen da, gela edo ezagutzen dugu moduan, tortillian edo bilatzen da. Eta gero, 3. etapa da, 140 gradutik aurrera, eta hor gertatzen da maiarden teoria. Maiarra hundia, bota esan bere teoria, Maixuen buruz gabizenez berba itxen, hau maiar efektua da azukriak eta holan, baiak garatzen dienean, Orduan horregatik gertitzen da, gero bizkotxuan geruza, goikua, olako kurruskari, eta olako usain goxua, bizkotxu bat itxen duzunean labian. Orduan, honek bakarrik 2 etapa aukiko itxu. Ez da, orduan, legami, eta legami barik altxatzen da bai. Berdin mantentzen da. Ez da holan, askoz gehiago, azkenean, arrotu itxugunak izan dira, zuringuak. Zuringuak beti, nik uste dut hor, haizea tartean geratzen da, eta nahiko bustuak geratzen dira, ez di holan, erori bintzat ez da ingo, nuke nahi, o ez luke beharko, baina, oin bai kontuz, mingainarekin, katu mingainarekin, ez du lako, lehen sartu digun haizea, ez du lako galdu nahi. Hori da, hemen galtzozkue gidoian, galderatxo bat. Bota. Aitortu egia. Hori ia gaizki azten gara, a ber. Inoiz, eske hau, bizitza luzia izan da, asko kosinatu dugu guk. Aitortu egia, inoiz labean ezer erre alzaizu, Nola ez? Zertako dira labeak?
Hori da, ni pila bat errejat, eta gauza batzu bai, ahaztuta zen idaukat etxean oso laba sarra, Ez dauka denboraik, ez dauka erlojoik. Dauzka bakarrik bi borobiltxo, bata da temperaturan dako, eta bestiak dauzka 3 marra. Hau da, goitik eta betik, goitik edo betik. Ez dauka hau ventiladoria, ez dakiz ze, ez dauka Baina buruko mima gutxeo da hori, Patri. Segia da... Pirolizia besta ez dauka, nik garbitxu biola ba. Baina da ere pirolizia daukagu, no, gero egia da, ez pentsa gero, erosi zenuten egunean bezala geratzen dala labea piroliziaren ondoren. Gero, pasatu inbar da, hor errautz piloa geratzen da, eta norberak gero berriro garbitu behar du, Orduan, jenteak ez emozionatzeko, piroliziaren kontuarekin, ez da hain ona besta. Hori, denbora ez daukadan ez labian, hori kronometruak inibili binaz, da beti begira, orduan erretzen gauzak. Zuri? Niri erre? Zerbait seguro erre zaidala. Honek ez erre, honek bizkotxua, ez dela? Holan, labean egia esan, zutan bai, zutan onartzen du da eskola. Labean ez, egia da labean normalean ohitura daukala denbora sartzeko beti. Jatetxetan da lehen denboraik ezkenukan, labeek ez zeukaten denbora, baina bai izaten genitun, olako erlojutxoak honek, sukaldekoak direla, sagar baten formako, olako pila bat, horrelakoak, gaur egun digitalak dira. Baina ez daukat olan oroitzapenik labean zerbait erre izana? Baina alako erloju pila bat aukitzen bazinun nolan sukalde profesional baten, ez dakizu segatxik itxe dutzun, ez? Txio bakoitzak. Adi, segun zertarako errezeta ezberdina zeuden. Orduen zeuden erloju ezberdinak. Sagarran formada, ez dakiz zer, sukaldarian formada zeukana, ez dakiz zentako. Memorixa ona oki bizinen horretako. Hori, nire bikoten osabalen, bodegia zeukan, eta zeuzkan digitalak berdinak, 8 berdinak zina 8 erlo, eta alarmak azteziko, baina bera basekien zer jarri zuen. Orduan behitzen zuen zein zan, ogia. Ez da zer, eta, Javi, nola enteratzen zagoen? Urte asko. Zagutuko, zenik, mobilan bebai, alarma pila bat jarri zeike. Bai. Erakotzeko dirian izena, goixeko bostetan sonatzen jatena. Ez que kontua da, eta haunik ekusi dio jendeari, bostak eta bostak eta hamar. Ni aurreneko entzuten duenen beti jeikiten, naiz? Osea, beste bat usten dio zu joten beti? Bai, baina bostetakoa, benetaskoa, deitzen da, heldu funtzionala izatea gorrotu dut. Eta horrela, esnatzen naiz. Bai, eta gero nik daukatu itxuria hori jarteko alarma eta bost, eta hamar, eta hamabost. Legunean be, norzan, holako, Instagramen ero, hemengo lankideoi bat, Naiara Gago ero, trena hartzeko, laurak eta 3, laurak eta 5, laurak eta 7, laurak eta 10, laurak eta 10, joder, la ostra, aldamenekoak, nik uste dut aldamenekoak holan ukonduakin, altzaia, la ostra. Bai, ni Naieran taldekoanaz, baina bikotiak, hor dau dibortzi bada. Esnatzen da bera baita zura alarmakin, ero? Ez, egisa da, ontxe, behin soinatzen gatela da, esnatzen az, baina, badazpada. Bigarren bat bintza behin, beti. Nire lehenguan. Bale, ikusten duzue, egin alda horrela, ero marrak egiten hemendiko naino, dana segidan izango bazan, eta gero, klak, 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 klak. Edo moldetxo batzuk saltze itxuste horrek, izaten dinak txirrak moduan? Baina... Ez, antzerakoa, balio du. Kontua da guk, era tradizionalean ingo itxugula, oin, 200 gradu, 10 minutu. Osondo. Hau, hor utziko dugu. Eta bilardean jarraituko. Eta bien bilardean, dagoen hemen denbora hontan, infusionatu dute hemen. Gogoratu... Orain, bainilla darrakatara, kraskatuko ditu arrautzak beste ontzi batetan, ona ez ditu botako, ze bestela beruarekin da moztu ingo ziren, arrautzak, gorringoak eta azukrea, beste olako lapiko altu baten honena, horrelako, zakit. Zako ondo usaintzen dauen honek, bainilla usain honek. Eta banana be bai. Eta gero mazpasak sartu ditzaso. Ze krudela, zelako bizitza gogorra. Bueno, holan, esena tipiko bat. Supermerkatura zoaz, erosketak itxera, eta, zuk zede itxeotzazu erreparatu. Markai, presioai, sasoiai, ez? Azkenean,
gauza desberdinetan fijatzen zara, gauza bat erosteko. Nitan, hemen arrautza osoak. Nik egia da, beti, juten ba naiz erosketak horrela egiten, ere zerrenda batera ematen du, beti. Ni zerrenda zalean naiz, beti. Etxetik hartu eta erosketak egitera noa, bale. Atzo ez da bai dauki kuadernua, Atzo ez da bai dauki binoen, atzaldien bixok. Honen, mugikorrean idatzita eramaten du. Nik nik papelena, naiz. Gainera, esatu estan, baina zuk zerrendia mobilan eramaten dozu, eske niri erosu hau pentsagat papera zeholan, ez dozu atarabier eta gauza... Eta pantalla berriro piztu behar ez ezer. Hori bai atarabiezu, gero marra, ez dakit zer... Badaki zer kendu, gaina ordenean juten, naiz da, ez dakit... Ez da, ni papela... Bitu, hortara digitalen kontuak, Patri. Bai. Nik erosi nolako liburu digital bat. Bai. Ez dut erabiltzen. Ez dauka horririk. Ez dauka horririk, enaiz zoitu ezin dut... Ez zait, hotza iruditzen zait, ez dut gusture irakurtzen, da liburua egoin, berriro liburu pila dauzkat. Eta hor daukat, deskargatu ditut, ez da izen bat errezeta liburu, eta kontua da, bukatu dudala liburu, errezeta liburu digital horiek, paperean erosten. Bai, ni zurekin nago, liburuekin behintzat, nik paperian dauzkat, eta bilduma haundixa ze, ni besta ena soitzen. Ke ba? Digitalan irakurtzeko. Ez. Papera, betikoa, betu, hau, antzinako errezeta bat, erosketak ere antzinako eran, inbardia? Bueno, bakoitzak indeixela gure. Paperarekin. Eta gero egia da, ohitura ona dela erosketak egiten zoaztenean, eramatea idatzi eta zer behar duzuen, eta batez ere supermerkatu batetara joten bazarete, ze hor, ez badago, nola da, joten bazarete referentzi gabe, beti erosiko duzuela behar duzuena baino gehiago. Eta bada osor litxarrerixako lan tentazio moruan, ondo jarritxa, eskura, da orduan... Zuezak konturatu, beharrezko gauza beti azpian... Merkienak. Merkienak. Merkienak beti marka zurixa da, txokolatia da, izaten da euro bateko hor behian. 3 terdi balixo dagoena hor zure... Eta beharrezko gauza beste puntan. Araino juni marza, eta ara jun bitartean, zer daukazu? Lehen gure aurkitzunen gauza bat, supermerkatu baten, atzaldien, ez dote epaituko. Baina, hori, komuneko gelak eta egin garbitzaile da zauzen tokixan, bapatian hilaran erdixan, ez zaukan inungo zentzurik, oso zen freskagarriak. Freskagarri bat... Eratekoak? Bai, freskagarri bat, kola freskagarri, ez dakit, apal bat txikixa, da, han. Gelen artian danik esanen, zein korritu gako. Hombre, a ver... Ez daukan inungo zentzurik. Nola ez? Edarixetatik oso urrin, komuneko papera... Gure etxean, Patri, beti dutxatzen ari garenen freskarri bat hartzen du. Beti egin izan da. Zeinek ez du egin hori baineran dagoenean freskagarri batera. Bueno, igual, hemendik aurrera. Bueno, 3 gomendio, holan, supermerkatuan igual, irizpideren bat galtzen bajatzu edo, hemen ematu dutzu egu, 3. Latetan gordeta dauzen produktuak, ondo ikusi, latak kolperen bat daukan edo ez. Ze kolperen bat baldin badauka, posible da, bertako janarixa, ez egotia, oso ondo, ez? Azkenean, kolpiek igual itxen dutza, gutxian gordeta badau janarixa, hori ondatzia. Beste gauza bat, bilgarrixa be bai? Bai. Ez zati bakarrik. Bainilla adarraken du diot, eta oin bananak eta dana hemen honekin berrintuko ez. Horako, hori irabiatu bezala be bai. Kontuz, Bueno. Nik erango nagoen. Hau bera bakarrik horrela, jartzen badu horrelako budin molde batzuetan. Bai. Budina, flanak izango genituzke. Banana eta bainilla flana izango zen hau. Zoragarria. Bai. Supermerkatuta bueltatuz, horrek erosten bozuelako erretilu batzuk, oiasko paparrakin, oiaskoakin, piper, erre batzukin, eta bilgarrixa pustuta dau, horre gure dago esan kutsatuta dauela, ez azkenean, bakterioak horreko bai, piztu indie, eta janiten da, puskerra botatzen dituzte, eta pustu egiten da. Bai, hori da oso grafikoa, hori da gertatzen dana, zientzia, eta, bai, hori gertatzen da. Eta gero, 3. gomendioan nik ez ditut honek ikusi, 3. gomendioan esaten dau, ebakitako frutak, Nok erosten du ebakitako fruta? Baina, ebakitako frutak jartzen dau, erosi bitxuzula, oskailuan baldin badauz. Nik ez ditut erosten, ez? Nik ebakitako fruta ikusi izan dut, eta askotan izan dut. Zeinek eta egia da, jenteak erosiko du, baina beti oskailuan atalean egoten da, ez? Bai, nik beti izan dut, eta igual noiz baitz, olako frutaden datan eta, haukitzen dabe, igual sobra oin jaken frutak, igual ez daue, holan meloi bat, ez dakit, ez dago saltzen, meloi erdi, da orduan hori zatitxu, da igual basagartxo batekin, da horako Macedonia batzuk ikusi ditut, eta ez dakit oskailuan ikusi itxudan.
Ze nik hausuan noiz bat ikusitxut kanpo, baina, bueno, normalien oskailuen egoten die. Bueno, guk launo bakarri falta duguna da. Oie, 4 minutu falta zaie, atarako ditugu. Eta gero, iragaziko dut hemen daukadan fruta, eta muntatzen hasiko gara gure budinak. Sei gurekin, benetan interesgarri dator, eta gaurko arraz. Bueno, osai guztiak eskura ditugu, eta, bueno, hasi gara montaketan. Hemen dara, azkenean, jarri hauek gure goiara bizkotxoak bustitzen, eta Patrik esan duena, hauen, bueno, errezitea ondo iten dutena zurgatu. Eta izango zen, olako metalesko budin molde batean, oinarrian, fruta pixka bat. Haber, goratzen naizen, zelan ziren pausu guztiak, Horre bestea muntatu ditut. Bai. Gero, bustia ondo, eta honekin du kola lana eta hemen bustita egoteak. Gero zure lankidia, emon apurtxo bat. Bai, bueno, hori da, azkenian, bueno, horrekin izango zen, oinarria flan batena. Alberretxiko marmelada, geruzatxo bat. Jo, gertzen da, banana nata. Baiet, Bai, baina ba, bera holan super bakarrik, goxua. ustean labean nik oso gozoa izango zen. Koiaraka da. Hori, irabiatu ez da. Bai. Gero, beste bat izango da, berriro oin gaieta. Gero, fruta. Gero, eta horrela, geruza ezberdinak egiten, goraino igoko gara, eta ero Maria Bainuan, gainera hor, resetan jartzen du, Maria Bainuan ura berua dagoela. Urrepelean, eta, hoxe, 15 bat minutu, 140 gradutara, esan, zuzendaria izan esaten, jo, zelan daukan errezeta honek. Bueno, bizkotxoak egin da erosten badituzu, ez? Ez da horren besteko lan, ez? Ez. Azkenean, hauek beratzen jarri. Hori lortu duguna, ez dauka inongo misterioi. Eta vainilla berrean kanelarekin egin aldozu, Zuk esan zinun atzo, nire burrituak zela sukalde barik bai, enzeigenak. Ba, hau bai. Hau, bueno, hone labean behar du gero trinkotzeko. Bueno, labian ez gehiago. Labia behar da. Bueno, mikroin labean, Patri, berdin. Bai, pentsatu Bai, duzu. mikroin labean, flanakin aldi, budinak egin mikroin labean baita. Bitu. Eta hau Beste aukera bat. Hau, lehen esan dizuena nola edan, bueno, hemen hartu, da ero, klak, moztu, ero, laban batekin moztuko ditu eta hortik ere atarako ditu. Zerako goxua. Baukazu zure errezetan zerbait esaterik? Badukat, ze, bueno, nik zuk bidali zinun hau gure zinulain, Bai. orduan nik hartu nahen mertxikatik holan gauzia, Bai. eta mertxikakin indot beste errezeta bat. Ah, Bai, errezeta bat, bueno, gaurkoan postriakin hasiko gara, eta entsaladiakin bukatuko. eta mertxika sartuko dizkizu, Bai, molan, ez dakit aldatzeko. Eta maspasakin esan ondo geratuko hori? Ez, sobratzen bagatzu be, eruen etxera, eta pertso baten, ze nik ez ditut erabili bir. Baina egia da maspasak eta ensaladetan Bai, erabiltzen ensaladetan. diela holan. Ba, nahi dut esan, Aitortuko zut nik, maspasak adibidez, gazta urdinolan fuerte batekin, eta ogi apurtxo batekin gustatzen jatela, eta... Ba, ez direla nabaritzen, oski azkenean, ze Hori. gazta urdinak. Ez, nabaritzen da, gozo gozo puntu puntua, hori, bai. baina ez hainbeste. Baina holan bakarrik enitxun jango, ba, hori, entzalada baten eta eramaten baditzu, edo hemen bueno, disimulatzen da. Pixkat, ez? Hori da. Bueno, ba, esan dakoa, falta zaigu. Hau, gero urrengoa frutakin, berriro hori, eta bukatu, gaietakin bukatuko dugu. Esan dakoa, labera, 140 gradutara, 15-20 minutuz, eta gero, ostutzen direnean, hor daukadan arrautzesnearekin, hau da, natilekin, zerbitzatuko du. Beraz, itxoen pixka. Beira, gu jatetxean, horrela iten dituen, betiko budin moldeetan, eta etxean, atzo hauekin nituen, eta ara ja, dagoeneko aurreratut ekarri ditut, orduan norbaitek eskatzen zuenean, egiten genduena da, horrela. Hotzak egon bidi, ez? Hotzak egon bidi, hau hotza da, hotza jaten den zerbait da. Hemen arrautzesne azpian, gero, holako igurtzi astindu fuerte bat. Mozu kolpi hor, pak. Egisa da hau, errezatara dela. Ala! Eta Hau aurkesteko badukau. hori argazkirako eta usuketan jateko. Hori da. Kontua da, Zapor esona egongo data. bai, hau gertatzen zen jatetxean, eta bota behar izaten genituen, bota, ez. Lantalde atzako geratzen ziren. Batzuk nahi ta ingo zaren. Legunean, Bat zatarra bota, gero merixendatzen. Ferran Adrian elkarrizketa hitz egiten berak, astero, bere jatetxeko menua, berroi plater ziren, astero probaten zuen. Jakiteko zer Osua? zen, osua. Gero jetxin zuten, hogeta pikura, hogeta mapikura uste dut. Baina astero, eta berak esaten du,
zerbait gaizki egin banuen, zan lantaldeak ere hori egin beharko lukeela. Baina ez dakit nola ingo nuken, Ez dakit ekonomikoki jasangarrixa ez dakit izango Bueno, den, talde osoan dako astero... Binaka lantaldeakoak eta sartuta, Bueno. ingo zen. Bueno, baina kontu gara, hemen daukazuela gure konsuelamendu budina, gaurko lehen errezeta, eta ja, patria hau jan ondoren, bueno, nahi dut esan, egunen batean, disgustua baldin baukazu, hau prestatuko dizut, konsolatzeko. Mas pasa gabe. Ez ditut hartu. Hemen daude. Baina, benetan ikutu gozua ematen dira. Bai, probako bat, Ze oroitzapena gau, apurtutakoa bat baino gehiago januen ikan, Oso goxua. Bai. Eta honen ondoren nik Oso goxua. entzalada jango nuke gustora. Ez da gontxo goiaz. Bueno, eta zuk mertxika erabili dozu, Bai. nik musika erabiliko Bai, entzala ditzu, aha. ez mertxika. Orduan, musika eta pasta entxalada bat ingot? Bai, bakit holan, ez dakit, entzun dabe ez dala golan gauza bat Bueno, ezaguna, ez? Edo errezta bat ingo zinuna etxi, baina probatzen bozu, benetan gozua geratzen Nik- dela. fruta noizean behin sartzen dio pastari, Sagarra normalean, inoiz sartu izan dio lareña atalak, eta holan, bueno, egin zinun makaila Bai. hemen lareñakin. Eta Fruta, olibekin. nik uste dut ondo geratzen dara. Oso ondo doia. Nola ba? Eta, kontako eske, bi gauza dauka. Bueno, baina, bi hoiek ondo egitea Hori da. garrantzitsua. Lehenengo ikote da, pasta egosi, iragazi eta ostu. Gero musika zuritu eta moztu, eta plater baten zerbitzatukot errukula, pasta, fruta, mozzarella gazta, eta gero ingot olako gatzospin bat, edo ospinolio bat, ingot estixakin, ziapeakin, dijon ziapeakin, gatzakin eta olioakin. Bikain, Beraz, bueno, ingo. nik uste dut... Pastaia gainera uraia irakiten dabil hemen guri deitzen, orduan pasta apurtxo bat sartuko, fabrikantiak esaten dau 8 minutu ingo zaukazu. Beraz, hau baino egosten gehiago dabien dakila, bitartien. seguro, gu baino gehiago dakila. Bai, goi ez, bueno, lehenengo ingo igual, hori ez, ospinolioa. Vale. Horretarako, nik beti itxen dut, 3 koilaraka da. Oliba olio, Bai, holan begi bizta zaitzen dute. Bai. Ez pentsau neurtzen dutenik. Gero itxen dut, ospinana bat, bai. eta gatza. Eta Fuarik gero, ez dizugutako gaur? ez gaur ez, hori Michel Michel Gerard. Gerarrekin gaude, fua pixka Igual, da, beste baten probaukot, hau, Bai. entzalada soroa Michel Gerrarena. Ospinolio bezala, foie grasan, hori, gantza daukala. Beraz, hau izango zen oinarrixa, eta gero gehitxukotzat, dijon ziapea koiarada bat, eta estia bebai, holan handia, beste bat. Hau, nahazingo, eta hau Zeona. izango da gero, entxalada ontzeko hori, Frantzian asko erabiltzen da, ziape, holan, entxalada batei, ziapea jartzen botzazu, nik probau, eta segitxuen esango zut, Frantzia saporia. Bai. Azkenean guk, hemen jente oso klasikoa da, eta betiko olio ospina eta gatzetik ez da ateratzen, baina hor aukerak pila bat daude. Ospina beste zitriko bategatik, ero ardotxuria ere, bai, guk jatetxetan izaten genduen Bai, ardotxuria. holako ardotxuria, ospina, oliba olioa, ekilore olioa, eta gatza izaten zuena bat, gero jun jolasten, ze egia da, ospinolio batek, ensalada bati, beste ikutu bat eman aldi, bera bat aldatzen du, ez? Ez da berdina, hemen gazigozoa, ez? Estia daukagu, gero daukagu baita ziriapearen mina eta pikante punto izango du, eta azkenean, nik horako aukerak eitea, kalterik inori ez, errezaz etxean izan dako osaiekin inalduzue, eta neurria normalean hori izaten da, koipeanak 3, bat bestea, ospina edo den azido puntu ematen diona, eta erogatza, piperbeltza, saldarekin be bai, bat geneukan errezeta bat, eta, bueno, hor jokatzia, jolastu behar da. Zuk alda itzazkenean jolasa bada, eta hor, beti esaten duna, jolastu noski gustuekin. Ziapea ikusi ere ezin baduzu egin, ezin oso bota ziapea. Bueno. Bai, da belarrekin, ez? Holan, Bai. hori, gatzospinak beti ditzotza gatzospina, ospinolioa. Ospinolioa. Ospinoliak eta horrek itxeko, Bai. ez beti erabiltzen dira bai gatza eta piperbeltza igual batzutan holan, ez
dakit, ausartenak eta dienak, baina... Bedozin belar. Baina bezala, bai, belar usaintxuak oran, albaka, menda, oreganoa da oran erabiltzen mozue, bai, emongotzie ikutu poli-politxa. Bueno, zeapea diongoa esan duzula, ja, 18. mendetik ekoizten den zeape bat bada. Eta, bueno, ondo etortzen da, aragikin eta olako ketuekin eta ondo etortzen da. Alemanian beste zeape bat egiten dute, horri zagarra eta botatzen diote, eta gehiago erabiltzen da, bueno, Alemanian osoikoa dirango, saltxitxekin eta erabiltzen direnak. Eta nik egia esan, zeapea, ez dakit, esango dut, duela 15 urtetik etxean beti izaten dut. Gure etxean noizean behin jaten ditu. Nola ditzen dio ekik? Txakur beroak, txakurtxo beroak ditzen dio berak. Eta erosten dugu horrelako ogi luzenga batzuk, saltxitxa on batzuk noski, eta gure etxean normalian, beraiek ketxuparekin jaten dute bakarrik, eta nik ketxupa eta ziapearekin, ensala pixka bat botatzen dio bertara, inoiz kipula erregozita bat botatzen diot, eta izaten da gure etxean batzutan afari bat, holako... Eta ez duela zetan izan behar kalterre, ez dugu, beti ez dugu, fast foodta ez dakit nun erositakoa, etxean egiten duguna, ez dugu zer ikusirik, Orduan, bueno, posible da osasuntxu eta horiek. Pasta entzaladak eta gaurra bizena egiten da, udako, ez dakit niri udan geixe, erregeak, ez? Udako erregina da, holan, ondartzara joeteko, piszinara joeteko lan, taper moruen. Ni pila gustatzen, eta lagun hartien bebai soiesenian, pila bat jende hor pixu batera da, igual, alokatzen duzuela, edo bi familixek, holan, umiekin da, holan, pasta entzalada beti, ez dakit, beti ondo sartzen dara. Guretxean, berdin egiten du, arroz zuria beti dago, astero dago, eta arroz zuri hori desente egiten dudanez, gero hartzen dut, eta arroz entzalada egiten dut. Arroz entzalada. Artoa, oliba batzuk, urdaiazpiko egozi pusketa batzuk, tomatea laukita moztu, olio pixka bat ospina da, erra. Hau bai ez daula erra, pasta hondekan gogorra dau. Orduan, itxoen gau, 5 minututxot, etorriko gara mentzalada bukatzen. Eta esan dut zuten bezala, titeu baten osatuko dugu, oinarri bezala, errukula edo beste osto batzuko lan berdiek gustatzen gatzunak, ziazerbak, kanonigoak, letxugabe bai. Epa, Betikoa, tradizionala. Bueno, gero pasta apurtxo bat olan gainetik. Hau bientzalandako olan, ez dakit, sarrera moruan? Eta pasta hemen, kasu honetan, espageti batzuk ez erabili. Normalen ja pastarako saltzen dituzte, baina makarroiak, erolakoak. Motzak, ez? Eta hori da, eta ez moztu. Espagetia inoiz ez apurtu, mesedez. Hori pekatu... Italiar batek bezala denuntzia. Bueno, horre esaten dute, hori egiten duzun bakoitzean italiar bat hiliten dela. Mundu, holako zer esaten dute. Koitxo. Orduan hori da, zuk, Patri, etortzen bazaizu italiar, dut lebatza saltza berdean, eta erabili dut perresilla lehorra potekoa. Edo erabili dut albaka. Bazekien perresilla, baina, perresilla lehorra, eskoa garrantzitsua dolan italiar batekin, beti horrela. Horrela, horrela. Eta erabili dut hori, esango zen, ez, gaizki. Bueno, nien nintzen hilko besta, Ez. Bueno, hemen gure entzaladatxua, botatzaten gazta da, gazta mozzarella gazta, freskua, baina berriz be, bota zuek biozuena, eta hemen ospinolioa, ziapea eta estixakin. Ondo guztitxa, eta hau da gure musika eta pasta entxalada. Zer musika egiten duen gure hau zapaietan entzada hori. Izu, hartu daeratik aputxo bat. Errukula uste batekin nikoa, ez? Molto bene. Goxua. Oso goxua. Gora Italia, gora Michel Girard, gora Euskal Herria, gora Txoriene, gora Dana, eta Michel Gauss, beste programa batekin.